Orain euskera zingot, interventzioa. Euskararen nazioarteko eguna da bihar. Euskaldun berri eta zahar, euskara ikasle eta irakasle, euskalduntzean pentsatzen den, pentsatzen ari diren hoientzako, eta bai Euskal Herriko biztanlerorentzat ospakizun eta jai eguna esan behar dau. Gure eguna da biharkoa. Eta harro agertu behar dugu. Europako hizkuntza zaharrena, mendeetan zehar erasoatua izan arren, bizirik dirau. Bizirik, alaitzu eta osasuntzu dago. Baina ez gaitezen engainatu, asko dago egiteko. Bidea ez dago eginda eta gure hizkuntzaren etorkizuna, gure herriaren etorkizuna lotuta, ez dago bermatuta, inondik inora. Halaxe erakusten dute UNESCOren informeek, euskara oraindik ere egoera larrian agerian uzten dute. Etorkizuna emankorra izan dadin, euskarak guztion alegina behar du. Guztiok behar gaitu. Erronka horretan, gizartaren kemena eta administrazioaren erabateko inplikazioa eta bultzada ezinbestekoa dira. Gizarteari, norbanakoi, euskara kalera ateratzeko, airera edatzeko, ahoan izateko, mintzatzeko, lotza galtzeko, eskubide aldarrikatzeko, jarrera proaktiboa izateko, azkenean, euskaraz bizitzeko gogoa aldarrikatzeko eta bizitzeko. Administrazioei politika ausartak garatzeko, valentria izateko, hizkuntza eskubideak bermatzeko eta hizkuntza bera babestu eta suspertuko dituen politikak bultzatzeko eskatzen die. Hori gauzatzeko, gizartarekin elkarlana eta parte hartzeaz gain, duten erremintarik eraginkorrenak aurrekontua dira. Ez da neurgailu bakarra, baina administrazio baten aurrekontua aztertuz, ondo jakin daiteke horren euskararekiko konpromesua norainokoa den. Bilbokoa ikusirik gutxienez kezkatuta agertu behar dugu. Euskararen sustapenerako aurrekontuaren 0,21% baino ez dute bideratzen. Hirian dauden 80.000 euskaldunentzat eta euskara ikasten ari diren hainbat milakorentzat agerian dago eskasa dela, guztiz eskasa. Eskasa aurrekontua, eskasa euskararekiko eta Bilboko euskaldunekiko udal gobernuaren konpromisoa. Euskararen garapenerako Bilboko udal gobernuaren ikuspegi murritza eta mugatua eta ibarargirik gabeko hizkuntza politika muga handia da. Ez aldira konturatzen zein erabakigarria izan daitekeen Bilbo euskararentzat, euskarak Bilbo behar du. Hiru euskal herritarretik bat Bilbo handian bizi da, eta Bilbo lurraldeko jendearentzat erreferentea da bizitzako arlo askotan. Hizkuntzari dagokionean Bilbok eragin lezake desoreka. Bizkaiko eta Euskal Herriko euskaldunek eurena sentitu behar dute Bilbo, eta ez euskararekiko herri arrotz moduan, orain gertatzen den bezala. Euskal Herriko hiririk handienan egonda, kanpoan baleude bezala sentiarazten dien hiria eta euskaldun askorentzat. Gure hirian, gure hiri osoan dinamika eta giro euskalduna balego, euskararentzat egoera erabat ezberdina litzateke, bizirautea errezago luke. Euskara helburu badugu, asko dago egiteko, eta bide horretan, udal gobernuak lagun eta kide izango gaitu beti. Zentzu horretan, euskara bultzatzeko eta sustatzeko oinarria izango duen akordiora heltzeko erraztasuna jarriko dizkiogu beti EAJ-ari. Eta horren adibidea ondoren doazen proposamenak. Euskararen ordenantza. Herritarrei, euskaldunoi, hizkuntza eskubideen urraketen aurrean babes juridikoa sor zaie. Euskara batzorde mistoa. Udala eta Bilboko euskalgintzaren arteko elkarrizketa bermatuko lukeen espazioa egonkorra sortu behar da. Euskararen sustapena eta garapena helburu izango duena. Administrazioa euskaldun du. Administrazioak euskaraz funtzionatzeko pausuak eman behar ditu. Egungo kontratazio politikak ez du bermatuko langile berriek euren lana euskaraz egitea eta administrazioera hurbiltzen diren herritarrei ematen zaien zerbitzua euskaraz izatea. Hizkuntza eskubideak bermatu. Hizkuntza ofizialen artean oreka lortzeko politika desorekatuak behar dira. Ahulenaren aldeko diskriminazio positiboa bultzatu beharko da. Ikasleentzako diru laguntza sistema iraunkor eta unibertsala. Ez soilik gurasoentzat, baizik eta bilbotar guztientzat, beste udal askotan egiten duen moduan. Donostia eta Getxo besteak beste. Euskararen biziberritzeko plana ausarta eta eragile guztiekin konpartitua.
Denok dugu zeregina eta jakina zerezana, jarraipen batzordeak, lantaldeak eta bar. Iparra markatuko duen plangintza, hausnartu eta eraginkorra behar dugu. Erabilerari begirako plan integrala. Bilbon diren eta izan daitezken ekimen guztiak kontuan hartuko dituena. Bai dauden ekimena laguntzeko, bai berriak sustatzeko ere, berbalagunak, mintzakideak, berbagunea, darabilbo, euskaltegitako edo bestelako elkartetako ekimen zehatzak. Eman diezaiogun beraz, euskarari merezi duen lekua, behar duen bultzada, behingoz posible izan dadin Bilbon ere euskaldunok edonon, edonoiz eta edonorekin euskaraz bizi ahal izatea. Eskerrik asko.